Arte aurreko izlaria denek liarrieta da, bera Mondragon Goi Eskolako Politeknikotik dator, eta, bueno, fabrikazioa eta mekanizazioaren inguruan hitz egingo dugu, ingeniaritza mekanikoa ikasten duenetik, beraz, nahi duzu Ni deitza ikasten duena ikasi bat egin nuen, fabrikazioan inguruan. Mekanizazioan inguruan egin nuen. Eta, bueno, onta baino, itzen guztuet, pixkat nizera bide duten dede egun erokotasunean. Hai, badazuek, elementuren bat erosuna ez denean, bai, horlojoa, leitzeak, kotxeoa, hau logikoa ez zera desan guztuet, ez doazte, mendira horren bila. Bai, mendian topatu duguna izango dira, bai, burnea eta karbonoa adibidez. Eta bionik entzera hartuko dugu. Bai, bueno, burnea eta karbona mehatik eta dikatea, bai, eta, bueno, fabrika batzutera, fabrika batzutera eraman markoa, bai, bi elementu hauek, bai, tratatu, bai, funditu, eta elkartu, bai, ez altzeiro lortzeko. Bai, laminatan, rioetan, txapatan, batatan, eta, bai, material hori beste fabrika batzutera eraman goda, esatnekoa, bata edo txapatan, eta transformatu egin goda. Bai, ez mekanizazioan, bai, nik eratzeten prozesu batean, lotura, soldadura, kola, txapa konformatu, no, plastikoa, kotzera ditek ere bai, forja edo bandak eta pasuan dugu bani mekanizazioan izan ez. Azterra mekanizazioa. Bai, ari ez, barra zilindero gabalien bazkagu, barra datzer egiteko, bai, kotxeratzen, bo kotxeran bazkagun, bai, elementuak kotzeko, bai, pizak arratuak, bai, zesaketan, bai, tanduko genituzke, edo zulak egiteko zer dut bat. Hau dira, oinarri oinarrian, mekanizazioan dazkagun, bai, oinarrizko hiru prozesua. Bai, tornaketa, zesaketa eta zulaketa. Eta nola ez dintuko litzateke mekanizazioa, bai, hiru prozesua hauetan zer datzen den. Ez zorrot batekin, erineko erreminta batekin, metal totxo batetik, bai, barra edo plaka batetik, abiatuz, forma ezberdina lortzeko fabrikazio prozesua. Bai, eta guz egiten dugu, zertago ondorentzako egiten dugu lan, ba, medikuntzan ez, zorloka egiteko, bai, orto bat erotzen bale mazegu, ba, ez da nola sortu ezaten, bat itaz, iran eukizatetik, bai, zorloka bat egin, zantzak hartzeko, edo aldak egin zorra hartzen mazegu, bo, elementu egin sortzeko, ez horretako torloko bat, eta erosor gari egin ez, bai, atu bizatik bat zen ikusti dugun, bai, torre horiek, bazpati asko, mingaitzak egiten dira, bai, erroretikan, nureak hartzen duen bezala, zati asko, bai motoreko zati asko, megantzatu bai zen dira bai, edo kotxetako zati asko edo, ere bai. Bai, eta azkenean zer gati da garrantzitsua megantzatzua. Bai, erri industrializatuetan, megantzatzaren kostu mazatzua industria guzti ez dut, inoko bat amos, baina goiago da, bai, barne produktu gordinean. Bai, eta euskal autonomik erpidegoan, bai, 2000 pertsan baino gehiago, hau da, biztanleriaren lagiaren uneko gaita marra, industrian egiten du lan. Hai, uneko gaita marra, industrian egiten du lan. Hai, eta horretatik, jara uneko amaikak, bai, eta mozunea, mekanizazioaren lortutako prozesutan, mila enpresa nintia dutan. Eta hemen ari dira zu. Hai, zen enpresa hau den adukien lortuta, bai, prozesua hau den. Eta nik aparte eskiten dut, bai, unertzietan irakaz batzu duen motizut, bai, fabrikazio prozesuekin lortuta, batez ere, mekanizazioa arloan, eta guz egiten dugu ikerkuntza egiten dugu ere bai, bai, ez mekanizatzen egaren, txirbia atatzen da, eta hori analizatzen dugu. Bai, do, ereduak atatzen dugu, bai, modifikazioa, mikromekanizatua, bai, antezkera, bai, bat horrez eskortzago ere bai, egiten duguna, oinarrizko ikerketa bat, bai, dugu zer gertatzen den, edo ja aplikatua, mekanizatik, mekanizatik lotuta, edo bestela proiektua enpresekin, bai, horretik azkizuzten enpresekin, ba, lan proiektua egiteko, beraien ekoizten hau betzeko, eta daien, bueno, ba, egual erremendak aurrezteko ziren dezaketen, eta bai, bai, eta azken edukatzea juteko, sandako hani, txirbia nola sortzen den, nola izatzen den, eta hor bideo bat akazue. Bai, txirbia nola formatzen nikoan, hau ze guzteko, zitani okizat izako ditzateke, eta, 10.000, bai, prentsio egunetan geratutako bideoa da. Bai, usabia duratuan geratutako bideoak, gero aztertzeko nola sortzen den txilo jori. Bai, ondoko bideontan. Bai, zonen ikusten. Bai,
besat dintzako bai, hortik presanekin nola sortzen den txipi hori analizatzen. Bai? Ikusteko horrein gintaten nola jenden dula materia sorrekin da bide. Bai? Azkenik, zengoa. Hemen ari ikusiko zio beste bideoa. Bai, txipian osatzen den, hau bitan jarriko ikusteko. Bai, nola tatzen txipia, gori-gori. Bai, ikustez hor, eta bada izatzen azelerari o estimultasuna pizarena, bai, erremintan nola gatu dan, eta ze temperatura lortzitugun, neurtzen dugu. Bai, zertako, ikusteko, gero erreminta ez tematiron dezakeen, kamustu den, bai, eta material hori, erreminta horrekin nik ez daiteken ikusteko. Bai. Eta, bueno, hori da gana, gero, galdera oso antzari gami mazkatzuen, tokian etxungo ez dut, eta,